egun guztian zehar berarekin akordatu beha, hainbat eta hainbat anekdotaz akordatu beha, bere esaldi jakintsu eta umoretsua, bere unitasun guztia erakutsi duen urte hauetan, gogoan izan dugu, faltan eduki dugu. Beraz, igo daitezela hortza gainera, merezitako saria jasotzera, KL kuadrillakoak, zorionak! KL guztainak zazpi lara zioen, berarik karrozak eta hori izanak gana batiz. Karrozari, horren aurtengo bestidean. Gauerdi aldera, ertzaintzaren agente uniformatuak gaztetxean sartu ziren herriko preso politikoa den Joseba Segurola tipori elkartasuna adierazten zion pankarta bat kentzeko asmotan. Bertan aurkitzen zen gazte bati, pankarta kendu arazi ostean, ertzainek ez zuten egiteko amaitutzat eman eta atestatu hartu eta prozesua aurrera joan ala, beraiekin hitz egitera delitua izan zenari Madrilgo Audientzia Nazionalera joan beharko duela ohartarazi zioten. Joseba Segurola Piko, 10 urte espetxean, gurekin behar zaitugu zen pankarta honen eloa. Noiztik da delitua elkartasuna adieraztea, zein da eraso honen helburua,